Bielurretik etorriko dira, bai 15, 16, 17 bat ekoizle, izango dira, elikadura otarra osatzeko danango da, esnekiak, baraziak, pasta, eztia, eta ongo da otarra eta aukera zabal bat, gertukoa, asko eskualdekoak, ze hori bada azokaren beste batez, gertukoa izatearena, orduan, Gipuzkoara dira gehiena, baina badator Bizkaitik ero, Nafarroatik ero, iparraldetik bat ere, ez dagoelako hemen ekoizpen hori, orduan, uste dugu aukera zabala dagoela. Euskal laguntzen da, hemen, sartzen dian, 3 pertsona horiek ez, Euskadiko pertsona bat agian dago, gero Boliviakoa eta Perukoa. Perukoa mendi garaian, tontorian, pixkat iriari begira ez, perspektiban, beti ondan bezala ez. Opari bai, sariak, nahiko didaktikoa iruditu zitzaidan ez, azkenean truke hitza aipatu duzue, eta, ni dakidana emotzen duzuet, zuek berriz, truke bezala, zegoen lantzen duzuen produktua ez. Eta hori oso erakargarri izan zaneretako, pixkat didaktikotasun hori horretara berantzira ez, eta eskerrak asko bere.